Emperadore eroa. Zuaitz irudia dudala esaten didazu, bidaiaria. Bai, jadanik kabar idortuak dira ene hile urdinduak, eta zuraren margokoak ene beso behiala askarrak. Hena zazu ala ere, zuaitzatar. Ez eta ere, bide lapurtzat. Ezen esanen baitzitut, nor naizen. Bide gurutzeko kontalaria naiz anitz gara txinan eta ezaguturen gintuzte zuetzea utzi berria ez bazina. Zaharra naiz eta zulako bidaiari asko ezagutu ditut. Lau bideotatik edo zeinetarantz partitzen dira eta abiatu gorduko historio bat kontatuko oidiet. Maiz eseri dira ene aldamenean bidearen luzeaz unaturik eta arreta didate date antzinako historioa gupida zaitez zeu ere ene zahartxaroaz. Agure hilkor honi elikagai gutxi batzuk eta txampontziki txiki bat emanik. Eta are sasu trukean atzedena. Belase lehun honetan eseri eta mendeen goizeko gertaera miresgarriak aditurik. Ba, emperadore eroaren historioa kontatuko dizut. Jun bu emperadorearen eta jin fu pintatzailearen bizitza ere bai aditu alditu zu izenak, antzinako sasoian mundu guztiak ezagutzen zituen, lizaren bor ebakietan ikusten dira mendeak, eta batzuetan urte askokoak dira eta besteetan urte gutxikoak. Gobernuaren gari biltegiak beterik eta laborarien zabel sakelak utzik zireneko aro luzea izan zen ura txinako erresuman.